Bakearen artizauak giza eskubide nahian, sarea zabaldu guran preso daudenen gogotan. Guztion premian larriki diran gaixuak, sendien sufrimenduak baretzeko desiran. Bakerako hautapena herri honek du egina, horixe zen ebazpena askoren lantalegina. Parisen da orain zita, abenduaren 9, hiri eder haretan, euskal presoa gomutan. Bakerako eskariak luzatuko dira bertan, Parisera joanen dira guztiok dugun asmotan.